Kaixo, Koldo naiz eta hau Euskara OK kanala da, Euskara Zuzenaren kanala. Ikusle batek duela gutxi galdetu dit zer egin dezakeen ergatiboarekin dituen arazoak konpontzeko. Izan ere, Euskararen zailtasun honetako bat da ergatiboa ipini behar dela zenbait kasutan, eta olakoetan ez dugula jartzen. Normalen hori izaten da ergatiboarekin daukagun arazoa. Ahaztu egiten zaigula jartzea. Nik erantzungo nioke hasteko eguneroko bizitzan ez gehiegi kezkatzeko. Arazo horrek ez du ulermena oztopatzen eta beraz, nik uste dut garrantzitsuagoa dela lasai hitz egitea. Lasai hitz egitea eta ez gehiegi obsesionatzea, batzuetan obsesionatzeak arazoak sortzen dituelako hain zuzen ere. Beste kontu bat da azterketa batean. Azterketa batean noski ulertzen dut ergatiboarekin kontu zibili beharra dagoela. Eta, hori entrenatu daiteke. Badaude truko batzuk arazoak gutxitzeko ergatiboarekin, baina truko horiek landu behar dira. Zentzu dira truko horiek? Batzuk aletuko dizkizuet. Horietako bat da, adibidez, izen orde pertsonalak, ni, zu eta bar, horiek, ez ipintzea. Zergatik, euskaraz aditzak baduelako forma egokia, pertsonari dagokiona, eta beraz, izen ordeak erabiltzea erredundantea da, ez da beharrezkoa. Horrela, esan beharrean adibidez, ni ez dakitzer ikusi dut, eta hor nik izan behar zuen, ez esan ez ni eta ez nik, esan ez dakitzer badakitzer ikusi dut. Beste truko bat, subjektu pertsonalak kentzea da, hain zuzen ere. Adibidez, esan beharrean ikasle bat, mezu bat bidali dit, esan dezakegu ikasle baten mezua iritsi zait. Edo subjektua behar bada ipini daiteke baita ere atzean euskeraz. Eta horrela mezu bat bidali dit ikasle batek. Hor denbora pixka bat gehiago daukagu konturatzeko ergatiboa ipini behar dugula. Era berean, zenbait esalditan ere, kendu ditzakegu subjektuak. Adibidez, esan beharrean bizikletaren erabilerak gora egin du gure hirian, esan dezakegu bizikleta gerota gehiago erabiltzen da gure hirian. Beste kasu batzuetan ez da posible subjektuak kentzea, baina behar bada lekuz aldatu daiteke. Adibidez, esan beharrean gure semeak azterketa dauka datorren astean eta etxean geratu da ikasten, esan dezakegu gure semea etxean geratu da ikasten datorren astean azterketa duelako. Horrela, subjektuak ez du ergatiboa behar. Edo beste truko bat da ergatiboa eskatzen ez duten joskerak erabiltzea. Adibidez, nire alabak medikuntza ikasten du esan beharrean, nire alaba medikuntza ikasten ari da. Truko hauek posible dira eta buruan edukitzea garrantzitsua da. Baina entrenatu behar dira, landu behar dira. Saiatu zaitezte eta entrenamenduarekin ikusiko duzue nola arazoak segurazki gutxitzen dituzuen ditxosozko ergatiboarekin. Ondo segi.